askotan perfumien izenakin nekauta dana. Bade Alud Noble Blush. Lana mateu, baina ondo zuaitzeu. Hau da, Bade Alud gamako perfumeitako bat, baina hau da Noble Blush. Nik beti akordarazteit Jara Rosa bezala, baina izan Jara Rosa gehiago apresiatzen jendik normalien. Baita ere, hau da pixke sekuo bezala, da gozo puntu horire badauke. Oso ondo dago, suabi da. Punch gehiago esango dugu daukela aziratiken Jara horrek, baina ez basea hain fuerteko sali, Hau, oso ondo defenditzea, eta nik uste ditxiri zililen honek earki irotubla. Gogun euki, aukera politxe da serie hau gutxiora bera 50 euron bueltan ibiltzea. Alud hori itzez dauke, gama hoetan, baina berezi debe. Akordau, valverdedrogeria.comen, azpeidinen ikusteko edo usaitzeko, eta, TikTok shopen ezartzen duen.